Bueno, badakizute hemen gure txapelketa honetako babesle nagusitako bat aikurreko eztia dala. Eta bueno, badakizute udalerria ere iritsi dala. Eta zuek izango zeate hiru erle. Hiru erle, udalerria iritsi da eta hor atera zeate hemen herri inguruko loretan polen bila hortzoazten. Eztia egiteko. Hiru erle izango dira, eztia egiteko polen bila egitzenak. Nik ez dioz iztauko uneontan bitxorri, ba nik ziztauko dio taizu mutilorri, baino ez algera ba polen eta etorri. Egia esan odola honek daukalarri, ni zergati joan naiz banaiz erregina, erregina izateko badek zeregina. Ipurdia ziztau nahi denaiz da egon zikina, ba horrek emango izuzuri kristo mina. Uda berria heldu da ta zenbat kolore, ez badegu ziztatzen igual asko zobe. Zelaiak orain daude polit ta dotore, gustora ibiltzen naiz ni neu lorez lore. Zure lore uste da latza lorea, ez dete zerrulertu nik pitu ordea, hoi kantatzeko behar de kriston balorea. Euskaldun berri naiz zeingo de gordea, euskaldun berria igual erla mandoa bai. Ezin degu egon horrek ziztatu zai, baina gure Mikel beti dio bai bai. Zukin oira jutea hori xedet nik nahi. Iru erle junta auta trio aldre besa, aizu Mikel une hontan ez dezu babesa. Ordun edutiko ez kriston babes eza, bat euskaldun berria bestea frantzesa.